Kaixo eta ongi etorri Jakinera. Gaurko bideoan sujiko bat egingo dugu. Sujiko bat da jolas hau. Dauzkagu hemen lau zenbakiak eta karratu hauen lau zenbaki hauen batura izan behar da zenbaki hau. Eta jarri behar ditugu batetik bederatzira zenbakiak errepikatu barik. Orain nahi baduzue, saiatu. Geldi bideoa eta saiatu. Orduan, hemen dauzkagu bidatu hauek, hasteko hobe da 11 hau hartzea. 11 hau dauzkagu, eta ja dakigu, -5, -2, orduan lau izan behar dela. Lau izateko, bederatzitik eta errepikatu barik, batetik bederatzira, bi ez da posible, orduan bat hiru, edo hiru bat, ez dakigu non kokatu, baina bat eta hiru izango dira. Jakiteko ze kokatu behar dugun hemen, hartuko dugu 22 hau. 22 honetin, ja dakigu, bi dagoela. Orduan, hiru hauek batu behar dira 20. Bale, kokatzen badugu hemen bat, eta ez hiru, 20. Ken bat izango da 19. Bederatzi gehi 8 bi zenbaki handienak ematen dira 17. Orduan 19 ez da posible izatea. Orduan ja dakigu -3 izan behar dela. Honekin bai, gero 17 izango da. Orduan hemen izango dira 3 eta bat orden horrekin. Eta ja dauzkagu 11. Eta hemen ere dakigu 22 ken 3 17 dela. Orduan hemen bederatzi eta 8 joan behar direla. Baina ez dakigu hemen 8 eta hemen bederatzi, edo hemen bederatzi eta hemen 8. Orduan joango gara 24ra. 24 ken 2, 22. Eta hemen kokatzen badugu bederatzi bat, hau izango da 13, baina kokatzen badugu 8 bat hemen, hau izango da 14. Gogoratu bederatzi eta 8 hemen daudela. Bale, hauek biak 14 izateko, ja ez da posible izatea. 7 gehi 6, 13. Orduan, hau ez da posible. Orduan 8 ez doa ona. Hemen bederatzi, eta hemen 8. Orduan, honekin geratuko gara, eta 13 izateko 6 eta 7. 6 eta 7 edo 7 eta 6. Orduan joango gara ona, 13. Hemen geratu dira 6 eta 7, ze zenbakia falta zaigu. Lau. Orduan, 3 gehi lau, 7, 13 izateko 6. Bueno, orduan hemen izan behar da 6, eta hemen 7. Eta eginda dago. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu Jakindun.